Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan, Errazkin herrira hurbildu gara. Hemendik Alborta mendia igoko dugu. Alborta mendia Aralar mendilerroan kokatzen dugu. Zehazki Maioetan dago. Nafarroa eta Gipuzkoan arteko mendilerroa da. Hemendik guztira 8 kilometro aterako zaizkigu. Desnibel gogorra daukagu oraino. Maiotako alde honetan aldapa gogortxoak baitaude. Hemendik ibilbidea, orain esan dudan bezala, 8 kilometro dira, eta 800 metroko desnibel positiboa aterako zaigu. Zirkularra osatuz. Bagoaz gure martxari ekitera. Maioak Aralarreko mendilerroan, Araitz Aranin ganean kokatzen dira. Nafarroa eta Gipuzko artean daude, eta tontor ugarik osatzen dute. 1270 metro dituen Alborta tontorra izango da gure ibilbidearen punturik garaiena. Gaurkoan gure ibilbideak 8 kilometro osatuko ditu, eta Alborta mendia igotzera eramango gaitu, zirkular ederra osatuz. Aralarreko maioaz gozatzeko eta naturak eskaintzen dizkigun inguruneaz disfrutatzeko aukera bikaina da. Ibilbide laburra bada ere, oso maldatsua da, eta hasierako kilometroak gogorrak egingo zaizkigu. Behin tontorrean, Urbasa, Handia, Aralarreko antenaz eta Lekunberri zein Aralar lautadaz gozatzeko aukera izango dugu. Aralar mendilerroaren eta hauek osatzen duten bidezkak ezagutzeko aukera bikaina da. Errazkin herritik atera gara eta kilometro batera bideguritze honetara heldu gara. Honaino, marka laranjak jarraitu ditugu, baina hemen gu pista jarraituko dugu eta laranja koloreko markak alde batera utziko ditugu. Beraz, ikusten duzuenez, pistatik aurrera martxan jarraituko dugu. Beno, lagunok, poliki-poliki altuera hartzen gabiz. Ikusten duzuenez, atzean Donostira dijoan autobia ikusten dugu. Eta poliki-poliki, hemen bakarrik, Maiotako paretak ikusten ditugu. Ea, leporen batera iristen garen eta hortik ja, Alborta tontorra ikusteko aukera daukagun. Lehen ez dugu ezer esan, baina gaur txalekoa ipini dugu. Korrika saioaldi txikitxo bat egiteko. Baina, aldapan gora ezin dugu asko zer gehiago egin. Jarraituko dugu. Bueno, kaixo, berriz ere, gaur Maioetara etorri gara. Hemen atzekaldean ditugun haitzak eta inguruan ikusi dezakegun bailara
maioak dira. Alde batetikan, balerdi eta beste aldetikan Errazkineko haitzetako eremuak osatzen dituen bailara. Gaur, Errazkinetik igotzeko aukera izango dugu eta haren inguruan ikus edo agertzen diren bai ekosistemen zein animalie edo bertan bizi diren animalia pixkaz zuenganatuko ditugu. Ea gustatzen zaizuen saioa eta ongi etorriak. Bueno, hemen Maioetan baditugu harrapari espezie batzuk. Nafarroa mailan Maioa dira pixkat haitz izugarrizko bailara eta hementxe bizi dira haitzetako hegazti espezie mordoak. Adibidez, badugu Saiarreko populazio polita, Saizuria badago hemendikan ere, arrano beltza, belatzandia, eta urte batzuetatik ona ere bada ugatzaren territorio bat. Ugatzaren arloan oso leku importantea da ere, ze bada Nafarroa mailan mendebaldean edo gero eta edo territorio hau bada, pixkat mendebaldegian dagoen espeziaren barna, ez? Orduan oso importantea da bada pixkat beste eremuetarako espeziea pixkat aurrera egin dezan. Hona etortzea eta guraldi hain eguzkitsua izatea ez da ohikoa eta gomendatzen zaituztegu pixkat egoaitzeko egunekin etortzea eta disfrutatzea, ze Maioetako bailara guztiz irumugarrietatik edo eta Maioetatik edo balerditik ikustea pena merezi du guztiz, ez? Beko baiaran badugu Arasesi baia, gero basoak eta azkenik larreak eta haitzak. Oso leku polita da eta Nafarroaren leku aproposa bisitaz etortzeko eta menditik ratotxo bat ibili ahal izateko. Errazkinen, Nafarroaren iparraldean bezala, leku askotan egiten dira reforestazioak. Hementxe, justo, egindako reforestazio berri baten gainean gaude, eta ikus dezakegu nola tutorea jarri dizkiete eta holako nolabaiteko tutuak pizkat zuhaitzen hazkundeari lagundu dezaten. Hemen landatu diren espeziak haritz amerikarrak dira, ongi datorkio ze nahiko malkarra da lekua eta haiei ongi datorkie olako lekuak, ez? Agian, bueno, reforestazio horren helburua segurazki produktiboa izan dela, ze, bueno, hazkunde laizterreko espezia da eta segurazki esplotazio baterako bideratuta dagola, ez? Askotan, bueno, defendatu egiten dira herri bakoitzean leku ezberdinetan espezie ezberdinak pixkat reforestatzea, ze horrela saihesten ditugu olako plagak edo espezie batzuk izan ditzaketen arazoak. Erreforestazio bakoitzean eta gero mozketa egiten den garaia ere, portzentai batean, beharrezkoa da pixkat hemengo eta bertako espeziak pixkat
bultzatzea, ez? Bai ale berriekin zein ale zaharrekin. Horrela, gure artean bizi diren espezieak mantenduko ditugu. Beti oreka batera produkzioa, bioaniztasuna eta ekonomiaren arloko oreka bilatu behar dugu gure mendiak ezagutzen ditugun moduan eta gure bizi moduerak eta espezieak denak elkarrekin batu ahal izateko. Gaur, Lekunberriko herria ezagutuko dugu. Hemen ere gibelean atzekaldean daukagu Aralarko mailoak eta berez Aralarko mendizerraren iparraldean kokatuta dago Lekunberri herria. Gaur egun, Lekunberri herriak 1500 bat biztanle ditu. Erdi Aroan, hemendik galtzada erreal bat pasatzen zen, Iruña eta Tolosako herriak edo hiriak lotzen zituenak, eta horrek bere onurak ekarri zituen, batez ere komertzio aldetik. Horregatik, aurkitzen ditugu hemen horrelako etxe ederrak eta hundiak. Halare, naiz eta Antxo Azkarraren garaian, Nafarroaren erresuma baita Gipuzkoako lurraldea barruan egon, gero ja gaztelaniarrek Gipuzkoa eskuratu zuten, konkistatu zuten, eta geroztik Lekunberri pasaleku honen hiria edo muga hiria bihurtu zen. Gaztelaniarrek eta Gipuzkoarrek Erdi Aroan behin baino gehiago honat sartu ziren eta herria suntsitu eta erre. Gure ibilbidearekin jarraitzen dugu, eta orain hartan pixko bat deskribatuko dizuet egin duguna. Hasieratik errazkin herritik atera gara eta pista batetik joan gara. Hortik eskuineko bidea hartu dugu eta bidezidor batetik abiatu gara. Dena aldapagori izan da orain arte, eta gogortsua gainera. 3. kilometroan gaude, eta ikusten duzuenez, borda txiki honekin topatu gara. Gainera hemen, ura daukazue egurra atzean eta barruan ohe batzuk eta manta batzuk. Badirudi hemen norbait galtzen badauka non lo egin behintzat. Beno, gure ibilbidearekin jarraituko dugu eta hemen metro batzutara landa ikusten dugu. Eguzkia ateratzen badea hortikan. Orain arte, itzalpean egon gara. Gogoak ditugu ea gure tontorra ikusten dugun. Aurrera goaz.
lagunok, poliki-poliki bagoaz aldapan gora. Ikusten duzunez bezala, azken metroak geratzen zaizkigu Alborta mendia igotzeko. 1287 metro dituena. Eta badirudi atzean lainoa sartzen ari dela. Eskerrak, ni bere esaten dizuedan moduan, zira barruan daukagula. Dena den, azkan txanpa honetarako, ur pixko bat edan, hemen atzan daukagula, eta ekingo diogu azken aldapa gogor honi. Animo, bagoaz! Beno lagunok, iritsi gara Alborta mendira. 1270 metro dituen mendia. Hemen Maioetan kokatzen dena. Ikusten duzuen bezala, lehen esan dut, lainoa sartzen ari da. Eta nondik eta Gipuzkoatik beti bezala. Nafarro aldea nahiko garbia dago. Hemendik Aralar antenak ikusten ditugu. Atzean ez dugu ikuspegirila, baina normalki hor Lekunberri geratuko zen gure atzean. Bai, hemen Aralar oso ikusten dugu eta atzean berriz Urbasa eta Handia. Beriai mendia ere ikusteko aukera daukagu eta noski Aralarreko lautada guztia. Beno, besterik gabe hemen 3,8 kilometro egin ditugu eta beste 4,2 geratzen zaizkigu helmugara arte. Zirkularra egingo dugu, beraz ez gara bide berdinetik bueltatuko. Baizik eta Aralarreko lautadan zehari joango gara eta hortik Baraibarreko bide gurutzea hartuko dugu Errazkin herrira. Beraz, jarraituko dugu gure ibilbidearekin. Ez gara hemen asko egongo, ur pixko bat hartu, zeo zer jantzi eta berak hasiko gara. Bagoaz! Maioetan ere, Nafarroako beste herri batzuetan bezala, baditugu gure esplotazio txikitxoak, non abeltzaina garrantzia handia duen. Hementxe, behiak ikus ditzakegu eta haiek badira askotan gure paisaiaren erantzunkizunak. Justo hemen, helarren mugen artean, justo espezie exotiko batzuk ikusten ditugu, koniferak eta bar, baina segurazki horiek ere esplotazio gero produktiboa izango dituztela. Askotan mantendu egiten dira animaliei, txaberei, batez ere itzala eman ahal izateko. Hementxe ikus dezakegu, Errazkineko igoeran, Maioetan, zen olako fruitu produkzioa dagoen aurten zenbait espezietan. Kasu honetan, sagarrondo itzel honetan, eta eremuan dauden beste batzuetan ere, produkzio potentea dakate. Ikusi ditugu ere patxaranak, produkzio honean daudela, eta zeia udaberrian atzera utzi genuen, lorea pasatu egin eta aurten badirudi fruituen produkzio itzela dagoena zenbait espezietan. Bada, bioaniztasuna zaintzeko kudeaketan premiazko aukera. Gure hirietan, gure herrietan, landatzen baditugu fruituak ematen dituzten espeziak eta autoktonoak edo bertakoak izan da, mesede handia egiten diegu bai gure ondoan bizi diren espezieetarako eta guretzat ere. Askotan, migrazioan dauden espeziak ere, erabiltzen dituzte espezie hauek, leku hauek,
ari horietaz elikatu ahal izateko eta haren bidaia jarraitzeko. Beraz, bioaniztasunarentzat mesedegarria bada, guk landatzen baditugu, fruituak ematen dituzten landareak. Maioa zetako ibaia, euritako ura jasotzen duen ibaia, Arasez ibaia da. Hemen atzekaldean ikus dezakeguna. Azpirozeko portutik bera egiten du eta Malda guztietako ur-txantxak biltzen ditu. Denbora gutxitan metro dexente jaisten ditu eta ikus dezakegun moduan harri koskor oso borobilduta ditu eta Malda handiko ibaia izan da. Horrek esan nahi du noizbehinka eta alboetako ibarrak kontutan hartuz, hementxe ekaitza, trumoiak edo egunak ematen dituenean euritan, sekulako abiadura eta indarra hartuko duela. Hemendik bera, Tolosaraino, apurka-apurka entitatea edo ura bat egiten du berarekin, eta goitik bera, pixkat ikus dezakegu, bai Zahatxen, Altzen, Astigarroen, eta beste ibai tasun handiko lekuetako espeziak. Alboetan hemen ere ikus ditzakegu, batez ere hegoalderantz ematen dituzten maldetatik, nola basoak aldatu diren. Hementxe arteak edo ezagutzen dugun moduan karraskak ere aurkitzen ditugu eta ipar eta hegoaldeko maldeen arteko aldea handia da. Hego aldeko malda eta vegetazioa oso eguzkitsua baita eta aldiz bestaldera, iparraldera jotzen dituzten maldek badute baso ezeagoak, adibidez aritzekin edota lizarrekin eta goiko parteetan berriz ere kasu honetan koniferak eta pagoak. Aldiz, maioetako gainetan, askotan bezala, larreak eta kasu honetan haitz itzelak aurkitzen ditugu. Oraintxe bertan, hemen gaude, lehenagoko plazaola trenbidearen ondoan, hau da, tren geltoki zaharran, hemen aurkitzen dugu alde batetik bai turismo bulegoa eta baita ere plazaola turismo elkargoaren egoitza, ezta? Eta hemen dugu Ana, hemen bertan lan egiten duen pertsona arduraduna. Berez, hemen lan egiten duzu, ezta? Hemen turismo bulegoan? Bai, hori da, ni hemen egiten dut lana, Lekunberriko turismo bulegoan, eta bulego hau plazaola partzuergoak eramaten du, kudeatzen du. Eraikin ederra, azken finean hori, da tren geltoki zaharra, baita ere jarri dituzu hemen baita trenbidearen burdin batzuk edo trenbidea, ezta? Eta orduan hemen partzuergoan nortzuk parte hartzen dute? Bai, partzuergoa da elkarte bat, eta bertan daude bai entitate publikoak, daude udalak, eta entitate pribatuak. Landetxeak, jatetxeak, artisauak, denda txikiak, eta udalak dira gaur egun
Lekunberri, Larraun, Leitza, Areso, Arakil, Imotz, eta sartu berri da Araitz, Araitz Bailara. Orduan alde batetik, bai baditugu Alarko mendizerraren iparraldean dauden herrialdeak, baita ere hegoaldean, Sakana inguruan eta baita ere baituzue hor, zakitu alerriak, baino gutienez bai enpresak edo pribatuak. Bai, badauzkagu Sakanako artisauak, landetxeak, alojamenduak, jatetxeren bat ere, bai. Eta hemendik ikusten ditugu maioak, Alarko maioak, mendi ederrak egierran, gainera hemendik ikusten ditugu olako amildegi edo pareta eder bat bezala, mendi tontor ezberdinekin, eta zer nolako harremana daukazue hemen bertako mendiekin? Guretzat oso garrantzitsua da. Ze egia esan ardatz nagusiena hemen, turismo arloan, da Plazaolako naturbidea, lehen Iruña eta Donostia lotzen zituen trena, eta Aralar mendizerra. Jende asko etortzen da Aralar ezagutzera, edo askok ezagutzen dute, baina hala ere segitzen dute, edo jarraitzen dute ona etortzen ibilbideak egiteko eta zonaldea ezagutzeko, bai. Nekazariak gero eta gutxiago, ezta? Bai. Orain gazte batzuk badaude jarraitzen ari dela gurasoen bidea, bai. Baina egia esan gero eta gutxiago, bai. Orduan, batez ere, mendizaleak eta turistak, gainera, naiz eta San Miguel santutegia, batez ere Sakana aldera egon, baita ere, hemendik ere badago errepidea araño joaten dena, ezta? Bai, San Miguel santutegia dago justo Aralarko tontorrean, eta igo daiteke bai Uharte Arakiletik, hortik igotzen da pista bat, eta Lekunberritik errepidea. Erosoagoa da Lekunberritik igotzea, bai. Eta gero hemen inguruan, ze leku edo ze gauzak baitu hemen bisitatzeko, ikusteko? Gauza asko dauzkagu, baina aipatuko nituzke esanguratsuenak, lehen komentatu dizuena, Plazaolako naturbidea, oinez eta bizikletaz egin daiteken ibilbidea dela, San Migueleko santutegia, hemendik 4 kilometrotara dauzkagu Mendukiloko kobak, oso politak, eta gero Eiribasen Larraun errekaren sorlekua, oso polita, umeekin taula egin daiteken ibilbidetxo bat da, 5 kilometrokoa. Gero badauzkagu, bisita gidatuak egiteko adibidez, Leitzan, Peruarri dago, Iñaki Perurenaren museoa, oso interesgarria eta gomendagarria. Gertu ere, Araitz Bailaran, badago bidesare bat, orduan joan zaitezke herri batetik bestera, mendi bidetik. Egin zen proiektu bat, Iturraskarri izenekoa, eta berreskuratu dituzte bide guzti horiek, herrien arteko bideak, bai Araitzen, bai Imotz Bailaran, Basaburuan, Arakilen, Larraunen, hemen ere, inguruan, eta Sakanan. Orduan aukera asko daude ibilbideak egiteko. Bai, gainera, proiektu honekin naski baita ondare etnografikoa ere berreskuratzen ari da, ezta? Bai, hala da, berreskuratu zituzten iturriak, garbitokiak, perratoki bat, oso kuriosoa, bai, oso polita egitasmo hori. Orduan alde batetik baitu hemen natura aldetik edo natura ondare ikaragarria, hainbat ibilbideak, mendi ibilbideak, baina gero baita ere hemengo herriak eta hemengo ondare arkitektonikoak eta baita ikusgarriak dira, ezta? Bai, hala da. Gu ohituta gaude eta ez gara konturatzen, baina Madrildik datorren norbait edo Valentziatik datorren norbait, gelditzen da txundituta hemengo herriekin, izugarrizko etxeekin eta paisaiarekin ere. Eta nongoak dira, gutxi gora bera, honantz etortzen diren turista gehienak edo bisitari gehienak? Bai, garaiaren arabera, asteburu normaletan adibidez, gehien bat dira naparrak eta gipuzkoarrak. Eta gero 3 edo 4 egun direnean, nabaritzen da etortzen direla Bartzelonatik, Valentziatik, Errioxatik, Zaragoza ere bai, eta
gero ja udaldean atzerritarrak ere etortzen dira. Bai. Baita, honat, etortzen zen Hemingway, idazle ospetsua, ezakit bestondoa pasatzera edo bestarekin jarraitzera, orduan Hemingway idazleak izanen ditu bere jarraitzaleak, ez? Honatz ere etortzen direnak pixka bat bere pausoak eta jarraitzen. Bai, Ameriketatik etortzen dira jarraitzaile, bakizu nahiko frikiak direla, eta badauzka bere jarraitzaileak eta etortzen dira bai Iruñara joateko, festa egitera edo ikustera nola egiten zuen festa berak, baina baita zonaldea ezagutzera, atsedena hartzera eta mendietan ibiltzera. Gaino, suposatzen dut, hemengo natura eta hemengo haizia, hemengo airea eta hola, noit ere bestondo pasatzeko ere nahiko sasuntxua dela. Primerakoa da, bai. Eta gustatzen zitzaion ere arrantza egitea, diotenez, bai. Eta hemen gelditzen zen hotelean. Aiestaran hotelan, bai. Eta arrantzan ere, baita ere, hemen inguruan, eta Larraun ibaian eta baita ere aritzen zen orduan. Bai, hori da, hemen gertu hori Larraun ibaia daukagu eta bera ere aprobetxatzen zuen ara joateko. Eta baita, ezakigu, baina ezakigu beteloku ura ere edaten zuen, edo oraindik ere ardoarekin eta jarraitzen zuen. Bai, nik uste nahiko hori, ardozalea zela eta ez dakigu urra asko hartzen zuen ala ez. Eta ja bukatzeko, zuretzat zeintzuk dira hemengo zoko leku ederrenak, politenak, interesgarrienak? Bueno, hori zaila da esaten ze bakoitzak bere ikuspuntua eta... Inorrez dezala sartu. Ez dakit, baina niretzat egunargi batean, Aralar goitik, San Migueletik ikusten den paisaia, sakana osoa eta zoragarria da. Gero Hiri Basko iturburua ere oso txokopolita da, Lekunberriko Alde Zaharra, Leitzako plaza, hainbeste dira zaila da bat bakarrik aukeratzen. Eta gero, Maioak. Hemen baita ere baitugu hainbat mendibilbide eta adibidez, zein da gehien ibiltzen den edo gehien ospe gehien daukan ibilbidea, mendibilbidea? Hemen, ibilbideen artean, Plaza Olako naturbidea da gehien ezagutzen dena. Eta gero, Aralarren jende asko igotzen da Txutxurre aldera, Irumugarrieta, horiek gehien bai. Mila esker, Ana. Ezarragatik, zuei eta ezarragatik. Jarrituko dugu orduan, hemen Lekunberri herria ezagutzen, eta egiarran, orain arte ikusi duguna, herri ederra. Gustatu zaizue. Onditz. Pozten naiz. Mila esker. Zuei. Beno lagunok, Aralar mendilorroan dago Lautaran gaude orain. Mendi tontorritik jaitsi gara eta oraintxe bertan 5. kilometroan aurkitzen gara. Ikusten duzu lehen esan dugun bezala, lainoak hor atzean geratu direla Maioetan eta hemengo aldea oraindik zabalik dagoela. Oraingo aprobetxatuko dugu apurtxo bat korrika egiteko basoan sartu aurretik eta azkeneko kilometroak beherak izango dira, justo Errazkin herrira arte. Bagoaz disfrutatzera. Landatik korrika ibili gara, eta honako bidegurutzera heldu gara. Hemen lehen esan dizudan bezala, Baraibarrera jaisteko aukera daukagu 3,8 kilometrotara eta gura bia puntura, Errazkinera, 3,3 kilometro dituguna. Hemendik dena jaitsiera da, orduan orain gozatzeko aukera daukagu korrika saio txiki bat eginez. Izan ere, tontorreraino dena aldapa gora izan da.
Eta bertan gainera ez genuen ezitorik ez ezer jarraitzeko eta GPS-ekin joan behar izan gara. Hemen ordea itoak ditugu, harri koskorrak, bidea markatzen digutena. Beraz, horiek jarraituko ditugu. Bagoaz aurrera. Heldu gara gaurko helmugara, Errazkin herrira zehazki. Gaurkoan, Alborta mendia igo dugu, 1270 metroko garaiera duen mendia. Eta non dago, Aralar mendilerroan, lehen esan dugun bezala, Gipuzkoa eta Nafarro artean kokatzen dena, zehazki Maioetan. Gaurkoan, hemen eguzkiarekin atera gara, baina hor goian berriz ere lainoa sartu zaigu. Eta nola ez, Gipuzkoan aldean geratu dira lainoak, eta Nafarroan aldean berriz nahiko eguzkitsu zegoen. Bertatik, Aralarreko antena ikusteko aukera izan dugu, baita Handia eta Urbasa mendilerroak ere bai. Ibilbidea oso polita iruditu zaigu. Hasiera batean, pista bat jarraitu dugu. Ondoren, baso batean sartu gara eta landa batetik zehar tontorrera heldu gara. Hori bai, lehenengo zatia markatu gabe dago eta gomendagarria da GPS-a eramatea, trakarekin joateko. Bigarren zatia berriz, zirkularra osatzeko, oso polita izan da, Aralar mendilerrotik landan ibili gara eta bertatik berako bidea jarraitu dugu. Dena markatuta, itoa jarraituz. Ibilbidea guztira 8 kilometro izan dira. 900 metro desnibel positibo atera zaigu azkenean, hasieran 800 esan dugu, apurtxo bat atera zaigu. Baina, bueno, oso polita, oso erreza, aldapatxuan, azkenean denborarekin egiteko ibilbidea da, eta parajeak ikaragarriak. Maioetaz disfrutatzen duko aukera ezin hobea. Hau izan da guztia gure partez, hurrengoan ikusiko gara. Esan bezala, hemen, Maioetan, badago alde handia, ipar eta hegoko maldetan. Oso bailara sakona denez, olako ezberdintasunak handitzen dira. Hemen, ene atzekaldean, ikus dezakegu pixkat, beheko parteko bailararen ezaugarriak. Arte batzuk ditugu, altzak ere, eta gora egiten dugun heinean beste espezie batzuk agertu egiten dira. Garrantzi handia dauka vegetazioaren ubikazioa eta haren disposizioa. Horrela, beste espezie hor biziko dira eta funtsezkoa da hau ze naturaren munduan gauza guztiak energiaren arloan mugitu egiten dira. Eguzkia behar baduzu edo itzala behar baduzu, ubikazio ezberdinetan garatuko zara. Horrela, beste espezie batzuk joango dira zure atzekaldean. Beraz, espezie guztiak garrantzitsuak dira. Espezie askok ez askok, adibidez, salizak edo sahatxek badute propietate berezi bat. Guk orain laborategietan ekoizten dugu azido azetil salicídico delako printzipio aktiboa. Gure arbasoek sahatxen
adar gazteak zurrupatzen zituzten buruko mina kentzeko. Gaur egun laborategietan ekoizten ditugu, baina espezie askok eta askok badituzte propietate medizinalak. Horrela, gure bioaniztasuna bide batez mantentzen badugu, baliteke orain gaur egun sendatzeko zailtasun ditugun zenbait eritasun, segurazki naturan egongo dela haren soluzioa. Mantentzen baditugu gure ondoan bizi diren izaki bizidunak, segurazki espezie bezala benefizioak edo izango ditugula. Nik uste, batez ere, prebentzio moduan gutxienez, horrelako iritziak hartu beharko genezakela gizarte bezala. Gaur, Maiobetara hurbildu gara. Ibaiak, haitzak, menditotorrak, basoak, animaliak, hori guztia saiatu gara zuen ganatzen. Hemengo baiara oso polita da eta bere ezaugarri bitxiekin. Anima zaitezte zuen kabuz ona etortzen eta ikusi ditugun gauza guztiak zuen ganatzen. Eskerrik asko arretagatik eta hurrengo saio batera arte. Mila esker. Lehen aipatu bezala, bai Lekunberri eta bai Larraun ibar osoa pasalekua izan da historian zehar, eta Erdi Aroan galtzada erreala hemendik pasatzen zenez, gero galtzada hau errepidean bihurtu zen, gaur egun baita Leitzarango autobidea hemendik pasatzen da, eta baita ere garai batean hemendik Plazaolako trenbidea pasatzen zen. Gaur egun Lekunberrin aurkitzen dugu tren geltoki zaharra, baita hemen daukate horrelako trenbidea, lehenauko trenbidea hementxe, eta ja trena aspaldia desagertu zen, baina trenbidea, lehenauko trenbidea, gaur egun bide berde eder bat da. Eta Lekunberriko garbileku eder hontan bukatzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.